Haupa, arratsaldeon, hau ikusita, baldakizue, non gauden, berehala asmatu baduzue, 10 puxtarri zuentzat, zuek beti gure taldekoak. Eta asmatuz baduzue berriz, hementxe pista bat. Bai, bazterrak ez, beste adekzio bezala, maite ditut, maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dituenean, irudi hauek ez dira noskin gaurkoak, zerua urdin zegoen artean, baina asmatu alduzue, usurbiltzela. Horixe, Usurbilko enbajadorerik handien eta garrantzitsuena zein da Zumeta. Arek egindako muralak 50 urte betetzen ditu aurten, eta hori ospatzeko batetik garbitu bat emango diote, zahar berritu bat, benetan dotoreago agertu dadin, lehendik ere dotorea izanagatik ere, eta hainbat ekitaldi ere antolatu dituzte, eta horien gainean ere ariko gara gaur hitzokein. Artista handia Zumeta, eta beste artista batzu berriz badira, txikiak, haiek ere bultzada behar izaten dute eta horretarako antolatzen dira hainbat ekitaldi. Bilbon esaterako Arrapazank prestatzen dute, helburua horixe delako ezta, artearen eta haiei gustatzen zaien sorkuntzaren bidetik, aisialdia euskeraz gauzatzea eta ekimen horren gainean ere ariko gara gaurko saioan. Beraz, esandakoa aurrena, Usurbileraino egin behar dugula, esan behar nuen, baina usurbildarrak etorriko dira gurera, eta horretaz ariko gara, Usurbil eta Zumetaren arteko harremanaz. Arrapazanken gainean aritzeko ugaitza alegria etorriko zaigu, artista bera ere, eta jakin badakiba, gazteen eta artearen berri. Eta azkenik, digresioa dela bide bakarra aldarrikatuz, Juan Cruz Lakasta etorriko da gurera. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Itzokei, Beko Marra EITB, Txiolandian, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, Itzokei abildua eitb.eus. Eta gaur Lakastak aipatuko digu telebistan zer egin behar den, zer ez den egin behar, edo zer egin beharko litzateken, zer ez, eta egitera noana behar bada ez da oso txukuna izango, baina gaur nire burari auto opari bat egingo diot. Izan ere, Areitz Baiarara goaz. Bertan, azkaraten bada disketxe bat, bertan diskoak eta grabatzeko Ordorikaren anaia bertan aritzen da, eta Ruperrek antxe abesti bat sortu zuen, izan ere arginenean izenarekin, aipatzen zuen ez da bertako bazterretan joan eta Zumetanen lanak ere ikusten zituela, non eta Ataioarraren garaibateko garajean, gure Atxona Emilioren autobusaren garajean, beraz tentazioari ezin eutxi. Kadrilla legelan biba peiot, biba besta. Kantu bat goiz berria endako, kantu bat bizi pozaren alda, goizian goizik jeikitzen maizemen. Ikusi ditugu ezta Monika Zumetak aitaren lanaren gainean egindako dokumentalaren irudiak eta hemen haren aizpa eta haren beste alaba, Uxoa Zumeta, arratsaldeon. Ongi etorri eta eskerrik asko etortzeagatik, Zenbateko lan egin duen aitak, Zenbateko lan egin duen aitak, eta hori zuk ere inork baino beto dakizu, haren lekukoa ere hartuta, hortxe aritzen zaretelako ezta, Zumeta Arte Estudioan, horren gainean ere ariko gara gaur, baina esan dizuegu, batez ere, Usurbilera begira jarri behar dugula, eta bertako alkatea ere, Agurtzane Solabarrieta hementxe daukagu, Agurtzane, arratsaldeon. Arratsaldeon, Urko. Hortxe, izan dugu, ari zaretela orain ospakizunak prestatzen. Ze aurten, 50 urte betetzen dira, Usurbilgo postalik politenetakoa sortu zela, esatera ni joan Agurtzanez. Ez duk izango didazu, postal politi asko dituela Usurbilek bestela ere, baina murala bada iaia herriaren ikur ere bai, ez? Bueno, bat du dira, esango nuke murala, Zumetaren murala edo horma irudi hori, Usurbilen ikur ikonikonetariko badala, eta gure herriaren erakusleio nagusietako badela. Eta 50 urte bete diren honetan, ez genuen nahi urte hurren hori oharkabean pasatzerik,
Eta horrekoan aurkezpena esan genuen bezala, nik ere balioan jarri nahiet, 1972ko urrian egindako udalbatza hartan, orduko udalbatzak hartutako erabakia ez. Frankismoaren urterik gordinenetan, euskal artearen, euskal kulturaren alde, halako pustu bat egitea, ez bai da edonolako erabaki bat, eta hori ere uste aintzat hartu behar. Azpimarratzekoa dela, ez? Eta aste honetan bertan Ismael Manterolari berrian ere alaxe irakurri diogu, ezta? Zailtasunak ere izango zirela garai hartan, frankismoaren aldekoek ez zuten begi onez ikusiko, eta askorentzat berriz ez jakintasunetik ere harridura, ez? Zer doaz orain hor arresi hortan, paleta hortan egitera, ez, Uxoa? Bai, eta behin eginda ere, bueno, orain oso gureko da eta oso asumituta dakau, baina orain da 50 urte pustu potola zen maila askotan, plastikoki ere. Orduan, eukiko zituen aldeko eta kontrako seguro. Bai, artean askotan gertatzen den bezala, ezta? Udalak lagundu zionaren adibide bada, ez? Lokala edo utzi ziola Zumetari, eta Zumetak berak gainera labe bat erosi bigarren eskukoa, ze ordura arte zeramika kontuetan eta aritu gabekoa zan aita, Uxoa? Bai. Bueno, segurenik suertatu zen lekua kanpokaldea delako eta pintura zintzun izan, erakizun zeramika egitea. Eta bai, udalaren babesa jasozun eta ala juntzian Zaragozara erostea labe bat. Eta horraz izan, jota fuego. Zure aitaren lana aztertuta horrera ikusten da, badagoela ez, lehena bat eta osteko bat alegia hori, nolabait ere ikurra momentu hori izan zela mugarria. Bai, bere pinturatik zetorren, baina egia da berak pentsatzezun bere bidea hortik joango zela, egingo zula eskultura publikoa eta zeramika egingo zula, eta bide hortan Zordurako bera ere kezkatuta zegoen pinturari erliebeatan nola eman, ahalegin horretan ari zen, eta ikusi zuen behar bada, zeramikak horretarako modua ere ematen ziola. Bai, egurrean hasita zeon erliebea egiten, ez? Eta bai, segurenik bide hori jarraituta, hobeto egokitzen zen teknika zeramika zen, gaina hori, esan bezala, kanpokaldekoa daleko, ez? Eta kanpokaldekoa izaterarekin gainera, badakigu, beste eguzkiak segunetan nondi jotzen dion, ez? Egunaren zein ordutakoa den, edo urteko zein sasoitan dagoen ere, itxura bat edo beste hartzezakela, ez da? Bai, behak pentsatzezun, malgutasun gehiago ukiko zula eda, baina nahiko zurruna geratu zela, ez? Baina bai, seguruenik argi joku horrek ematen diola, mugimendu bat, ez? Berak nahi adina ez, baina berak gero kontentu geratu zen, ez? Bai. Albotik pasat, esan ez, desentekoa geratu zen. Bai, gustatzen, bai. Hor gainera badira oso berezkoak diren ezaugarri batzuk, ez? Kolorearen paletari begiratuta, ez? Urdina eta marroiska dira nagusi, baina bestelako koloreak ere badaude, ez da? Bai, behak erezik landu zituen, pigmento batzuk edo esmalte batzuk puruak zianak eta bestea daude landuta, aerografo moduko batekin, pistolakin, ez? Eta, baina bere kolorea dira nabarmena da, bai. Eta hor beti aipatu izan da, falta ote diren, figuratxo batzuk edo, ez? Horra, hankamotz edo geratu ote zen, edo utxune batzuk nahita edo propio utzi ote zituen, edo bestela, hori da ez dakiguna. Nik dakidanez, transportean galdutakoak izan ziren. Baina bada beste berzio bat, nun esaten den labearre zala momentun baten eta hor galdutako piezak ziela. Egia esan ez dakit. Argi dagoena da, balorea handia duela, ze aitak egindakoetatik, ez, horrelako beste bi edo egin zituelako ere, ez, bat Pasaiako portuan, bestea Donostian, Kutxaren egoitzan, horrela neurri honetako ikez, eta zutik geratzen diren Europan alakoak ere gutxi, handienetako hauxe. Ez dakit gustatzen mehatzu, baina bai, seguruenik bai. Eta lastima da, baina Pasaiakoa galdu zen. Hori betirako galdu da. Hori betirako galdu da, bota-bota egin zutelako, ez da? Eta ikusi dugu, asmo bat bazuela, bide hortan jarraitzeko gaitak ere bai, ez? Enkarguren bat ere bazuelako norabide horretan, baina gura ere etzela behar bezala atera, eta berriz ere pinturara itzultzea erabakizuela, ez? Esperientzia horitak gero. Bai, ala izan zen. Berak esan bezala, pentsatzezun bere buruan dihongo zela, baina azkenian izan zion aurre egin, infrastruktura gabe geratu zen, baina, horren bueltan, ez du gaur egungo Zumetarte estudioa leku berdinean eraikita da. Berak erosizun terreno bera
zeramikako estudio bat ere ikitzeko, bueno, hori ere pixkat izan zen amets bat betetzea, ez? Bueno, Bai. ez da izango kasualidade hutsa hori ere, ez? Eta askotan zikloak ere itxi beharrekoak izaten direla, artelanak borobildu behar diren bezala, zikloak ere borobildu behar direla, ez? Eta deigarria egiten zaigu agurtzan, ez da, 50 urte pasagatik ere, murala egia esan egoera onxamarrean zegoela. Besteok ere, ja urte batzuk betetzen ditugunean, berriz izaten ditugu gure ukituak, baina esan ez, ez da lan handia ere izango hau eraberritzekoa, ez? Bueno, ni ez naiz aditu hontan, eta beraz ezin dezaket esan murala egoera honean dagoen edo ez. Arte publiko bada, 50 urtez kalean egon den halako sorkuntzalan edo artelan bat, demoraren igarate hori nabaritze zaio, baino ez, batzuekin eta besteekin hitz egiten, ez da ondatuta, ez, egoera honean iritsi da, horrek ez du esan nahi beharretzuenik zerbait, ez, usoak askotan esaten duen bezala, zauriak baditu, eta zauri horiek osatu egin behar dira, eta justu, horixe izan da ere bai, ez, kontserbazio lanen kanpo kaldean jarri nahi izan dugun mezua, ez, beste 50 urtez edo gehiago irautean nahi badugu, guztioi dagokigula ere hori behar da bezala zaintzea ondare baden aldetik. Guk osatu denon artean zaindu. Hori da, pixka bat ere egin nahi genuen aldarrikapen bat, mezu bat, ondarearen zaintzak duen garrantziaz, eta are gehiago, kasu honetan ere gure herri identitatearen ikur parte den halako eskulan batetaz gainerari garenean, ez? Artiko enpresa, hariko da hortan usoa, baina jakin badakit zuzer horri ere igozarela Andamioran, noski, eta Andamiotik herri polita ikusiko duzu Zurbil, baina batez ere, hortxe muralaren ondoan ikusiko duzu Mikel Laboa plaza. Eta nolabait ere jabetu zara, plazak berak eta muralak, dutela lotura izenetik haratago, Zumetak eta Laboak ere badakigulako, zeharremana zuten elkarren artean, baina ongi pentsatuta zegoela, ezta? Mural hori ere non jarri eta zergatikan, eta... Bai, hori azkenean izan zen, hori kale arte bat zen, eta pareta bat bota zanean ikusi zen horma hundi bat zeola, frontoi atzean eta zerbait behar zela. Baina liberean ere hor urbanizazio lanak egin zian, eta ere ikizien beste etxe batzuk, eta geratu zen espazio bat, eta aitak diseinatutako plaza ere egin zen, eta noski jarraipen badaka eta nabarmena da. Volumen horiek eta utxune horiek. Eta, gaina, bere garaian berak zuen asmoa egiteko dena peatonala. Ezin izan zen egin, garai hartan kotxea trafikoa zeon, eta komertzioak, eta inbeste, ezin izan zen. Haiek agintzen dute gure hirietan oraindik askotan, eta... Baina gaur egun bueltan ere peatonala da orain, ez? Zenbakitara ekarrita gainera, 18 tona, ez? Eta metrotan berriz, 9,6. Hori da, bai. Neurri handi xamarra da hori, eta berari ditu zen bakarrik, baina izan zuen, beste remigio baten, ez Mendiburu, beste remigio baten laguntzare izan zuen, ez? Alkorta, bai. Herriko jubilatu bat. Ez dugu jakin berak eskatuta izan zen, udalan jarritakoa edo, baina lan bikaina intzula esaten zuen, eta oso lagungarri izan zitzaiola. Batez ere, labearen temperaturaz jaizte hortan, zaintza hortan, ez? Bai, izan ere, bada bere izaeraren ere oso adierazgarri, bai murala bera eta bai prozesua bera, ez? Besteak beste, badakigulako, udalari zenbat diru eskatzerako orduan ere, kontutan hartu zuela herriak berak ze egoera zuen, ez? Eta alaxe esan, Michelinekoek zenbat kobratu, alaxe zuela berak ere. Soldata bat, bai. Ez zidan nola bestelako garrantzirik eman, berak egin nahi zuen eta aukera zeon, eta, zenbat kobratuko zuen, soldata bat, langile baten soldata. Langile baten soldata, bera ere lanean ari zela, eta langile arrunt batek jasoko lukenaren gixakoa. Urnietarrentzat, haientzat erala izango da, baina Usurbildarrentzat noski oso kutxuna eta gostokoa, ez da, maitea dute. Bai, leheno, esan dizut, egia da, gure paisaiaren parte da, baina gure paisaiaren parte izateaz gainera, gure herri nortasunaren ikurretako bada, ez, bai artelan hau eta bai Zumeta bera, ez, aurrekoan aurkezpena esaten genuen bezala, Usurbil ezin da ulertu Zumetarik gabe, ez, eta hori, hor simbiosi berezi bate sortu da, eta hori hor dago, ez, gure herri iruditeriaren parte eta ikono, eta gure herriaren erakusleio nagusi bihurtzeraino. Bai, Manterola berriz aipatu, zareke azpimarratzen zuen, ez da, hain zuzen ere, hamarkada horretan, nolabait berpizkunde bat egon zela, ez, hainbat euskal artista ere, eta euskal eskolen mugimenduak, nolabait ere,
publikotasun hori lortzeko behartzuela erakundeen, bai pribatu, bai publikoen aitortza, eta hortan Usurbilek ere asmatu zuela, eta iaia ezinbestean esango dugu. Ze, karo, ez dakit Usurbiliko urak zer duen, baina hor jakinda hartzea nahiak, eta ez doka 13 mugimenduko gehientsuenak ere bertakoak edo ingurukoak ditugula, horrek ere baldintzatuko zuen, ezta? Bueno, lehen esandako, orduan hartutako erabakiak, bistan da markada horretan gure herriak lotura berezi bat izan zuela, garai hartan, euskal kulturaren berpizkundea sustatu zuten artista eta mugimenduekin, mugimendu horren parte dira hain zuzen ere hartzean nahiak, ez doka 13 parte, eta mugimendu eta artista sorkuntza lan hoien arrastoak non nahi aurkitu daitezke Usurbilen, eta askotan esaten dugu gure kaleak euskal artea gordetzeaz gain ere historia gordetzen dute, eta netzako ere ez da kasualidadea, gure herriak euskal kulturaren alde egindako lan horretan ere, markada hartan, Ricardo Arregik, udarregiri egin zitzaion, omenaldi baten karietara, euskara batua eta euskal estatuaren alde egindako hitzaldi hura ere, hitzaldi gogaingarri hura ere, Usurbilen egitea zer, eta euskal artearen ikurri izan zen ere eskultura baten aurrean. Eta beraz, mugimendu hori lotura handia izan zuen Usurbilek orduan, eta mugimendu horren aztarna gure herrian daude, eta guretzako gure altxor dira, eta zer erakusteko hor dago. Horregatik lehendik ere leloa laxe jarri dizue, ezta, museo ireki bat dela Usurbil, eta hain zuzen ere bide horretatik, zuek ere zuen turismo politika edo turismo estrategia, bide horretatik bideratu nahi duzue, ezta, hori izatean nolabait ere ardatz, beste turismo eredu bat ere posible dela aldarrikatuz, ez? Dudik gabe, horre pandemiaren testu inguruan eta Zumeta Hilberritan Bernardo Atxagak berak Euskadi Irratian esan zuen, bideak zabaltzen direnean zoaz Usurbilera, benetan Usurbil euskal artearen herria da, gunea da. Eta hortik eta hala da, hor lehenoko zein oraingo euskal sortzaileen lan asko non nahi ikusi daitezkez, horma iruditan, eskulturetan, eta ikusten modu doako, publiko, kalean gozatu daitezke euskal arteaz, eta dudik gabe, gure turismo eskaintza horren ardatz eta zutabe ezin zuen bestela izan euskal kultura. Eta horri bideratuta dago ere, Jon Maiak zuzentzen duen ekimena, ezta, 650 Usurbil bizi. Guk bagenuen legealdi honetan mandatu bat, eta da, Usurbilek ere gogoeta egin bertzuela, zer nolako turismo eredu eta eskaintza egin nahi zuen, ulertuz gure herriak, dituela beste dozein herrik bezala, indargune eta potentzialidadea handiak kanpora begira proiektatzeko, ez? Eta gulan honetan hasi ginenean gure buruari galdera bat ingenion, eta da, zer den Usurbil, zer ezaugarritzen duen Usurbil, zeintzu diren gure identitate ikurrak, eta guzti horiek nola proiektatu nahi ditugun, ez? Eta batez ere nun jarri nahi dugun fokoa begirada, eta horren arabera zer bisitari mota erakarri nahi genuen, ez? Eta turismo eskaintza, gure turismo eskaintza injustu horretan oinarritzen da, ez? Gure herri identitatean, gure herri balorean, eta gure ondarean dudik gabe, eta baita ere, Usurbilek azken urteetan bideratu dituen proiektu eraldatzaietan ere, ez? Gaur ikusten nuen datua, Usurbilek 97ko gaikako bilketa bat izan du. Kasik Europako herri gehien birziklatzen duen herrietako bada gure herria, 6.200 biztanle soilik izan da. Edo azken urteetan bestelako zaintza eredu bat, bestelako zaintza eredu sistema bat martxan jartzeko ere lanketa berezian ari gea. Eta zergatik ez hori ere turismo eskaintzaren parte bihurtu. Bistan da, olako eskaintza bat, ohiko turismo parametro eta estandarretatik kanpo kokatzen da, baina guk uste denumenetan begirada eta fokoa hor jartze bagenu posible zela bestelako turismo eskaintza bat ere osatu, eta momentu honetan, horretan gaude lanean, eta hori biltzen du proiektu honek. Zandu, Jon Maiak zuzendu duela, edo harek egituratu duela 650 Usurbil bizi, entzun dezagun Jon Maiak ere zertzioen aurkezpenaren egunean. Bere dimensioengatik, bere kolore eta forma lerketagatik, Zumeta erraldoi bat dauka Usurbilek. Hori pentsatu genuen hasieratik denon eskura eta denon erakusgarri jarri behar genuela, eta Usurbilgo mugak gainditu beharko lituzkela.
Gainditu beharko lituzkela mugak, naiz eta usoa egia den aitarentzat ere usurbil berezia zela noski, ez? Bueno, bai, azkenean bere herria zen. Gero Araitz Bailararen lura ere deskubritu zuen. Gizon listoa zenaren seinale. Ze usurbildarra guk ere familia gerora Araitzera etorrita, eta bide beretsua eginda, eta guretzat ere arro egoteko modukoa bazelako, hartxe gorritirekin batera eta batera eta bestera. Antxe egin zituen, Uztegiko errotan, gero Ataiuko tailerrean ere, eta egia da beti alaxe irudikatzen dugula, ez da, bakarka, jendearen gandik iesi, ez, pixka etzela behar bada plaza gizona izango, baina bazekien aierrek ere zeinengana gerturatuta, ez da? Bueno, lagun artea bilatzen zuen beti, baina ez lagun artearekin lotutako lagun artea gehiago, musa, pelota, beste interes batzuk ere bazitun, eta lanetik aparte beste gauza batzuk ere bilatzen zituen. Hori da, baina binomio hortan, Usurbil eta Zumeta, zuek ere hainbat kultur ekitaldi ere prestatu dituzue, ezta, agurtzane, hain zuzen ere, esaten ari garelako 50 urte betetzen direla aurten horma irudi hori egintzela, baina egia da ere 3 urte beteko direla aurki, tamalez, beste mundura edo joan zitzaigula, ezta, eta pixka bat 2 urte urren horiekin batera, pentsatu duzue, hainbat ekitaldi antolatzea, 2 efemeride horiek gogorarazteko, ez? Bai, ni batzen naiz, usoa nahi eta Zumeta hiltzanean, guretzako, edo duela gutxi ez hainbeste urte ere hartze hiltzanean, beti indarra transmisioan jarri dugu, ez? Importantea dira omenaldiak, baina nire ustez omenaldirik onenak dira, beraien legatu hori transmititu eta belaunaldi berriek ezagut dezaten benetan gure herriak, kasu honetan Usurbilek, izandako artista handi eta haien lanak, ez? Eta beraz, justu urte-urre, 50. urte-urrena hain justu ere, horretarako baliatu dugu, ez? Alde batetik bai, Zumeta eta Usurbilen arteko lotura horretan sakontzeko, ez? Egingo diren erakusketetan horretan ere sakonduko da, baina batez ere bai bere lana eta bere obra ezagutzera emateko, bai Usurbilen eta bai ere Usurbildikan kanpo, ez? Gu nahiko genuke ere frontoiatzeko mural abstraktu erraldoi hori kokatzea Euskal Herriko artelan nagusien erakusleioan, ez? Uste dugu indikan hori falta dela eta horrela aitortzea eta bali hori ematea eta leku hori ematea nahiko genuke soilik Usurbildik, Usurbilen baizik eta Usurbildikan kanpo ere, eta balio dezala urteurren honek ere aitortza hori izateko. Hori da, herrian bertan 2 erakusketa, ez? Izango dira, batetik muralaren historiaren eta muralaren ingurukoen gainean, ze horruxoa material bat ere bada, ez da, zirriborro batzuk, eta berak egin zituen piezak eta, ez? Bai, hori zorionez jasota dago argazkitan eta prozesu guztia ikusi daiteke, eta bai, aipatzen duzun bezala, bozeto originala ere badago, BBK Fundaziokoa da, baina eskuragarri dago, eta karriko dugu, eta hainbat dokumento eta erabilin zituen materialeak, bai. Eta gero beste erakusketa bat, bere lanaren gainean, eta baita virtuala ere, sareetan eta ere horre egondarin, eta printzipioz behintzat, martxoaren 11an herritarrek eurek ere ikusi ahalko dute lanak nola doazen, ez? Bai. Horai gea pixka datarekin, bai, aldaketan bat, ote da hon. Baina, aurki izango dugu orduan. Bai, martxoan hasieran, segurenik, lauean edo izango ote dan, baina, zabalduko dugu. Zabalduko dugu hori da, eta herritarrek joateko aukera izango dutela ikusteko, ez? Lanetan nola gauzatzen ari diren, eta... Pixkat bisita gidatu bat egin, ze prozesu indan, edo ze irizpide jarraitu dan, ez ere hori, konservazio eta konsolidaziorako. Gure artean balego, kontentu egongo litzateke, urteurreneko ospakizun hauekin, Jose Luis? Kontentu bai, hemen ez dut uste. Hemen zuek bidaliko dizueke, eta gero ikusita aitortza hori ere itxi dela kontentu, ez? Gure kontentu, beste aipatu duzun bezala, uste dudalako hor belaunaldi horren gorazarre egiteko ere baliagarri izan daitekela, eta azken finean kultura zenolako ondarea den erakusteko balio badu, ongi etorria izan dadia. Eskerrik asko agurtzan, segi hortan, eta eskerrik asko uxoa, eta eskubinak etxeko ere. Dugu lasai. Venga, gerarte. Antzerki obrak nahiko zenukena izateari utzi eta zu zeu izatea zeinen zaila den azaltzen du. Zu zeu izatea? Eta nola egiten da hori? Baldez aurretik norzane jakitea zinbesteko izango da. Aida? Igarri aldezu. Bai, aiama, eta geldirik egoten. Nuke. Aiama, ze bitxoa memarroan daukadana. Bexitzi beti daudea, amen
musik ederrena egon ilusiena Usore goxuena Hortxe dituzue hainbat kultur hitzordu, apuntatu nahi baduzue, denetara joateko, eta baditugu beste makina bat, apuntatu beharko zenituzketenak, bertara joan nahi baduzue, batez ere gazte baldin bazarete, baina tira, Ugaitz Alegria ere ez dakit hain gaztedan, ze zuk ere gazte txartela espaldin kendua izango duzu, Ugaitz. Pentsa. Ez? Bueno. Uste dut belaunaldi beretsukoak izango garela, eta nahi baduzu gezurretan hasiko gara, baina zuri oraingoan ardi baino hartzai tokatu zaizu, ze hartaldea gobernatzen jarri zaituzte harrapazankez hitz egin behar dugulako, eta batez ere hori ez, gaztei begirako ekimena da, hauxe. Hoi da, badara matza 17 edo 18 urte okerrez baldin banabil, Bilboko udalak eta topaguneak antolatzen duen... Eta lehenengoan parte hartu bat zenuen hor ikusten da, hain gazte etzarela Ugaitz. Oso gaztea zen nintzen. Baina ere, matematikak ez du gezurrik esaten. Eta nire zuere biletakoa zara uste. Horregatik. Nik gazte nintzenean aurkezteko deitzen ninduzuen. Orain gaztez naizenez, orain Izaskun Moiano talakoak deitzen dituzue, guk alde batera utzita ikusten. Aurten Ainhoa Etxebarria gongo. Ainhoa Etxebarria. Bueno, Ainhoa Etxebarria gu baino askoz gaztegoa ere ez da, Akaso bai? Bada, gaztea da. Kariñoz beti ere, eta museo handi bat Etxebarri noz. Bueno, hau Bilboko udalak eta topaguneak antolatzen duten ekimen bat izango litzateke, helburu nagusia izango litzateke Bilboko gazteak, edo Bilbora ikastera etorten diren gazte horiek, euskararekin harremana mantentzea, eta eurek gustoko dituzten ekimenak euskaraz jorratu alizatea. Adibidez, euren talentua jorratzeko aukera izango lukete, dantza eginez, kantatuaz, dantzerkia eginez, magia, bertxotan, eta bar. Euren talentua erakusteko aukera izango lukete, beti ere, bide guzti hori euskaraz eginez. Nolabait eurek ere referentzia bat eukitze dutelako, olako ikuskizunak eta telebistan eta ikusten dituenak eta beti gaztelerazko lehiaketak eta izaten direla edo bekusteko eurak ere. Hori euskaraz ere egin daitekela, ezta? Eta Bilboz ari garenez, badakigu bilbotarrak euren ikurretaz ere oso harro egoten direla, ez? Eta hemen amatxu, horik eta lakorik ez dago, atletikik ere ez, baina metroa bai, metroa bada, Bilboko ikurra, eta horregatik aurtengo egitarauan ere pixkat metroarekin jokatuz, 3. linea bat ere egon badauenez egun Bilboko metroan balaxe ez, 3 linea badaudela, eta harrapazanken barruan, hasieran festarako edo lehiaketarako sortutako marka horrek, orain azpi markak ere badituela ez, eta badituela urtean zehar ere horren gainekoak, esate baterako arratsaldekoak ez. Hoi da, moldatzen joan izan den zera bat da, egitasmo edo programa bat da, hasieran lehiaketa bezala sortu zen, baina gerora joan da edatzen beste gauza batzuetara. Arratsaldetan, izango litzateke nolabait ikastarok egongo lirateke, gorputz perkusioa, eta orain ez ditut ondo gogoratzen, baina hainbat ikastaro daude. Kamisetak inprimatzeko teknikak, hori da, argazki gintza, eta eguzkiaren bidez egiten diren argazki xelebreak, eta ez, oso esparru desberdinetako ikastaroak ere egon badaudela. Gero badago beste lehiaketa bat baita ere, hain modan dauden bideojokoak, bideojokoen klikazank deitzen den lehiaketa bat gaur egun ere pantaiatan ez bazaude, ez baitago ez, eta jakin badakigu gazte gehientsunak ere bertan egoten direla, eta aurreko batean ere hementxe izan ginen, ez da, Ikugan Hunter izeneko streamerra, nola aritzen den bideojokoen gainean eta euskeraz, eta hor ere euskerak egon behar duela presente, ez, eta gazte horiei ere erakutsi bertzaiela, hortan erari daitezkela, baina euskeraz. Hoxe bera. Klikazank deitzen da hori, eta gero dago gurea. Harrapazank eszena, talentu lehiaketa. Iluminatzen zaizula, zu ezagutzen zaitugunok, Ugaitz badakigu saltxero utxazarela. Gustatzen zaizkizula alako saltxak, ez? Bai aurrekaldean, bai atzekaldean, zezur zer horri ere, aktore, zuzendari eta alakotan ibilizara, makina bat antzeslanetan eta. Baina kasu hontan tokatzen zaizu, nagusi izatea, izena orain eszena duen festa handi horretan. Baina festa horrek ere aurretik badu bidea. Pixkanaka hori ere joan zarete boro biltzen. Orain artean ibili izan naiz edo aurreko urtera arte edo aurreko ediziora arte beti edo coach, epaimaile, aurkezle horietan aritu izan naiz, baina iaz pasatu ninduten zuzendaritza artistiko hortara, ez dakit adinagatik izango. Seguru baietz, eta talentuaren gatik hori ere bai, talentuare bai, baina adinarena seguru. Eta orduan iaztik hori zuzendaritza artistiko horretan nago, eta orain apuntatzeko epea dago, esaten genuen bezala, talentu hori irakusteko grina daukan gazte horrek, bere izena eman dezake, eta laizter baiten martxoaren, ez ditut datako zondo gortzen, martxoaren erdikalde hortan, kastinak egingo dira, hor
epaimaikide lanetan egongo dira artista profesional batzuk, eta haiek epaituko dute nor presatuko den finalera, baina bidean ere hainbat gauza da egiten. Ze aurrena egin behar da izena eman, eta izena ematea zari gelela, argitu behar da gainera, batek pentsa dezake, nik emango nuke izena, baina ez daukat talderik. Berdin dio, ze bakarka ere apuntatu daiteke. Hoxe bera, bai, nahi bakarka, nahi taldeka. Taldeak, bai dira mugatuak, sei pertsonako taldeak dira, muga jartzen da hor, gero Bilborroken antzestu behar dalako, antzestu edo dantzatu, eta Bilborrokek ere bere neurri jakin badaukalako, finalantxe izango dalako. Hortaz, nahi banaka, nahi binaka, 6 arte parte hartzeko aukera izango lukete. Eta diziplinak ere desberdinak izan daitezke, musika izan, zirkoa izan. Bai, zirkoa izan, magia izan, bertxotan aritu, antzerkia, esketxak, bakarrizketak, dantza, kantuak egintxunak izaten direnak, dantza, kantua eta musika izaten dira oroar, baina gero tarteka agertzen dira bakarrizketatxoren bat, edo magiaren bat noiz hemen, deskertzen, egon ziren akrobaziak egiten baita ere, deskertzen daula beste ikuspuntu batekin erakustea. Eta hor, profila ikusita ugaitz jende lotxatia izaten da, bestela mundua jatera doana, ze normalean, nera bezaroan eta adin horretan badakigu bi aukera egon daitezkela, ez? Edo lotxati eta beldurtuta, edo hemen txena honi eta... Ba, denetik daude, 10-16 urteko gazteak jasotzen ditugu bertan, eta denetik daude. Eta gero, gogoratzen naiz, neska baten ibilbidea kontatuko dizut orain, ze, klaro, haren ibilbide guztia jarraitzuk aukera izan dut, bera etorri zen oso gazte zela, aitarekin etorri zen aurreneko aldiz, kastina egitera, lotxatuta, baina ez zeharo lotxatuta, etzan pasatu finalera, baina ez zeukalako talenturik, etzan kapasa erakusteko. Urrengo urtean etorri zen, solteago. Urrengoagoan, solteago. Eta pentsa, irabazizula finala. Bai, hor zegoen gordeta. Helburu bat daukazunean, ekinaren ekinez, azkenan lortu dezakezula. Mirian Lujua deitzen da neska gazte hau, bilbotarra bera, eta gaur egun bere kantuak eta ateratzen dabil. Izan ere hori esatera, ni Joan, ez da, zuek hor ezagutzen dituzue oraindik ere, hasi berritan ez, hasi aurreko artistak direnak, ez, eta gero denborarekin, batek dakiz, saio honetan ere etorri izan da artistarik, aipatu izan duenik, ez, hasi, halako lehiaketa batean hasi nintzen, eta begira, askorik ez nuen pentsatuko, baina... Bai, badaude, arrapasanketik pasatu diren hainbat gazte daude, gero guazenen hartu dituztenak, edo beste, euren ibilbide artistikoa edo, jorratu dutenak, beste batzuk ez, beste batzuk euren zaletasuna zeukaten, erakutsi dute, ondo pasatu dute, eta gero bere horretan utzi dute. Baina badaude bilbotar hainbat gazte, bilbotar edo bilbora ikastera tortzen direnak, euren arte disiplinak edo bilbora tortzen direnak ikastera, arrapasan lehiaketatik pasatzen direnak, eta gero nolabait euren ibilbidea egiten dutenak. Azken finean hori erakusleio bat ere badelako, ez? Eta horre balio du, bertara gerturatzen den jendeak ikusteko, gu komunikabideok ere horren gainean egon eta hemen erakusteko, ez? Eta azkenean ikusgarritasun hori, foko hori ere bermatzen duela nolabait, ez? Justo oraintxe aurrekoan batek esaten zian, neska hau bilbotarra da, neska hau arrapasaken irabazitakoa da, Lola Indigoren dantzaritako bada orain. Begira. Bai, eta esatezu, jendea bai, Karo, hor hasi daitekela bide bat, eta gero batek dakiela nora, ez? Bai. Eta aipatu duzu, batek esan dezake, nik ustez ondo egiten dut, izenare ala eman dut, eta kastinak gainditu dut. Hori bada lehen urratsa. Karo, gero, batek izan dezake talentua edo habilidadea, baina gero behar bada edo jende aurrean lotxatu, edo teknika hobetzeko premia ere izan dezake, eta horregatik coach lana ere eskintzen diezue. Hala da, bai, azken baten kastinak egiten dira, bertara agertzen dira nahi duten guztiek, eta hor bai, gero finalera pasatuko dira, gutxiago batzuk, azken baten final hori maiatzan ospatuko litzateke Bilborroken, baina gero bai daukate guztiek masterclassetara aurkezteko aukera. Han artista profesionalak egiten dira, arekin euren lanak erakusteko nahiz eta finalera pasatu ez, euren lana erakusteko aukera, eta izaten diete, nola hobetu zezaketen lan hori urrengo batera begira. Eta finalera pasatzen direnak ere, daukate aukera, entxeguak jorratzen dituztelako, profesional hauekin, coach lana jasotzen dute, eta eurak finalera pasatuko duten lan hori edo, nolabait borobilago edo txukundu, eta esatea begira, ontan ondoari zara, ze beti ere azpimarratu behar da gauza positiboa, ez alegia, ze karo, batzutan, eta holako lehiaketan bakizu referenteak zeintzu ditugun, Espainiako aldeko referenteak, eta bertan epaiak eta oso zorrotzak eta izaten dira, eta aipatu behar da hemen kasuntan ez dela lakorik ere izaten, ez? Gogoratu da nintzen orain. Baten geunden epaimaikide, Ilenia Baglieto eta biok, eta hiru ernaztekin nintzen garai hortan, eta justo epai ematerako orduan esan genion,
pixkate garbiago izan beharko litzateke momentu hau, ez dakiz, eta, klaro, nik ez dakit bere gurasoak nola hartu zuten, etorri zitzaizkigula esaten, jala bat, zikina, eta ez dakizela. Adios. Ikusten nola kontu zibili behar den. Ze, klaro, epaiaren lana ere ez da alakotan erresa izaten. Ze, ardura ere handia bada, ez? Esan dizut, ja, helduekin ari bagara, gaitz erdi. Baina ikusita, edade horretan, segun eta ze iruzkin egiten dugun, edo ze balorazio egiten dugun. Baina garbi horren kontzeptua nola erabiltzen den baita ere, Bai, ez, kasuntan argi dago, gaizki ulertu bat izan zela. Baina, diot, jarrera aldetik edo, ez? Jarrera eraikitzaia duela beti ere epaimaiak. Bai, guztiz, azkematen erabiltzen diren hitzak, eta, bueno, azkematen da, ez dela finera pasatu, ez da ezer pasatzen, azkematen... Parte hartzea dela garrantzitsuena, ez da gero denoi gustatzen zaigun iraztea. Jakina, baina, bueno, eta hori beti bultzatzen zaie, eta, bueno, azkematen da, eurei aukera bat ematea, bueno, finalera pasatzen direnak irabaziko dute utzi batzuk. Baina beste guztiak daukate, jode, holtza zapaltzeko aukera, hor artistekin egoteko aukera, foko azpian, eta dena artista, bueno, profesional bat izango balitz bezala. Eta erdibide hortan geratzen direnak finalera pasatzeko aukera ez daukatenak ere, beste profesional horiekin, bueno, lantzeko aukera daukate baita ere, eta, bueno, uste dut esperientzia polita dela. Eta jakin nahiko dute parte hartu behar dutenek, zein sobornatu behar duten, eta orduan epaile zein izango den, jakiteko ordaiazpikoa edo zein ibidali. Horra egituko dira, Nerea Elizalde, Jon Casamayor, Lorea Intxausti, arituko dira, eta gero badaude beste sorpresa batzuk ere aurreratu beharko gero. Aktoreak ere batzuk ikusi izan ditugunak, telebistan, antzerkian ere ikusten ditugunak, adinez ere, beraien gana gerturatzeko adin antzekoa edo gaztetxoak izan daitezkenak, ze hori aipatzeran joan ez, batzutan eta euskal gintzan, eta oroar esango nuke beste gintzetan ere bai, baina tentazioa izaten dugula, eske gazteak ez dute egiten, gazteak ez dira gurera etortzen, eta batzutan zai gaude gure molde zaharretara etorriko ote diren gazte horiek. Eta hemen bai oso nabarmena da, ahalegin bat badagoela, haiek gure moldetara etorri beharrean, gu haien moldetara gerturatzea. Bai, ezkematen nola hartu eman bat sortu behar da, eta euren gustuak ere ezagutu behar dira, gu haienetara ere gerturatu alizateko, edo eta behintzat egokitu edo moldatu alizateko behintzat. Eta Ogakoak liburua irakurtzera derrigortu beharrean, ez? Hobe dela esatea, begira. Derrigortu zizuten institutuen edo? Zure bai. Ikusten nolaz gara. Garai berekoa gara. Horregatik, gaur egungoei, Ogakoak irakurtzera ez dituzte behartuko segurazki. Hortxe dago beste pista. Baina, bueno, urte luzetako eskarmentua badu, Arrapazankek, zuk esan bezala, eta hori antolakuntzan eta ere nabari da, eta uste dut, gehientxunek hori azpimarratzen dutela, ez antolakuntza borobila duela, parte hartzea ere bai, finalera bakarren batzuk helduko dira, baina gero eta gazte gehiago dira parte hartzen dutenak, eta iaz esate baterako senior atalata ere osatu behar izan zenuten, ez? Danak atal bakarrean kabitzen ez zirelako. Junior eta senior kategoriak egoten dira, azken baten bere iztagatik, ez da berdin 16 urteko gazte batek egin dezakena, edo 10 urteko gazte batek egin dezakena, naiz eta batzutan 10 urteko horrek arrasatzen duen, baita ere ikusizten dugu taulakorik. Baina bai, nolabait bere izteko asmotan ere, bi kategoria ezberdin egoten dira, senior eta junior baita ere. Informazioa zuk hemen txukun eman diguzu, baina gehiago jakin nahi duenak arrapazank.eusen sartuta, bertan ere argibide gehiago izango du, eta bertan ere ikusi ahalko du esaterako, nola konfinamendu garaian eta arrapazank bera egiterik izan etzen, baina alare, in the house, ez, marka horrekin eta norberak bere etxetik eta ere izan zuela aukera, ez, ikusiko dugunez, erakusteko zertan aritzen ziren, eta... Tutorizazio batzuk eta prestatu ziren hor, nolabait etxetik landu alitzateko eta interesgarriak, eta horreinekan kontsumitzen direnak baita ere, badakigula eta. Eta gero bideoklipak eta alegia bertan webean sartzen denak ere materiala izango duela, ez? Bertan, tutorialak, ez? Eta izten emateko ere, bertan izango litzateke arrapazank.eus webgune hortan sartu, eta ez gehiagi ustea luzatzen, ze 28 bukatzen da. Hau gaina berotan egin beharrekoa izaten dago. Gero pentsatzen baduzu damutu egiten zara, eta orduan, oain ikusita esan bagira, nik ere apuntatu behar dut. Gaur egun gainera interneten sartzeko aukera berez telefonu hartu, arrapazank.eus, eta bakizu izan. Eta guaitzakirik, eta hor adina, dala baldintza bakarra, eta euskara zaitzeko. Tramparen bat egiten baldin badu norbaitek ez du importa, Ez dakit hori guk sustatu beharko genuken, baina garrantzitsuena da hori ez. Aixialdean euskara ere aritu daitezkela, eta hori bentsat garbi gera dadila. Eskerrik asko Gaitz Alegria, izango dugu, hemendik maiatzera ere berriz aukerarik, eta xehetasun gehiago eta primizia gehiago ere emango diguzu. Eskerrik asko. Eutxi horri gazte. Gero arte.
Asmatu alduzuen, zein zen aktore hori, bai ez, fama ere ospea alaxe du, guapoarena, jatorrarena, itxurosoarena, arek gurera etortzerik ez duenez, guk Juan Cruz lakastak hartzen dugu, hortxe igualtxu, arratsaldeon Juan Cruz. Gaiztakeriekin hasita urko, zeirutu zait, Obabakoak liburuaren kontra mintzatu zarela ETV baten? Akaso beste polemika baten itzinean egon? Hori ez du segura, esan dut gu gazte ginenean edo aur ginenean, ez gazte, ez da gizamat urterekin behartzen gintuzten Obabakoak irakurtzera, baina gaur egun, eta behar badazuk etxean baduzu, gaztetxo bat eta ari galdetu barko diozu, baina ez dut uste gaur egun Obabakoak irakurri behar izaten dut. Oraindik ez dute 14 urteko alaba daukagu, oraindik ez dute gonbidatu Obabakoak gonbidatu ez, behartu egiten gintuzten lakasta. Bai, hori eta beste zein. Dena delako ez da digresio bat, izan ere zerikusirik badu gaur jorratu nahi. Bai. Bueno, ez baino lehen ongi etorria eman behar dizut. Bi esker. Ze, bakizu orain arte gugandik urruti ibilizarela IES-ean edo. Osasun arazotxo batzuk direla gauza, baina bizitzeko gogoz itzuli naiz, eta izenburu hori ezaguna egin zaizu, izan ere atzo Lizarrago talde zoragarri hori elkarrezketatu zenuen, zera Raimundo Elkanastero, zuzenean ikusi ditut pare bat aldiz, ekarritzazu zera zuzenean jotzera. Sekulako magia daukate. Asmoa alazan, baina Lizarra bakizu urruti xamar eta gure ordutegia ere ez talaba egokiena eta etortzerik ez zuten izan, baina ez dugu etxiko eta ekarriko ditu. Sekulako grazia daukate gaina, holtzan, elkartzeia piloan, nire guajaloteak etortzen zaizkigu gora, eta botatzen dituzte iruzkin sinestezinak, ez dakit orain gora langile klasea, baina horrengoan gora puiko ama Virginia, Lizarrago zaindaria, gora la patronisa. Bai, dela nahi gaipatu ziguten gehien bat gaztetxetan eta ibiltzen zirela, eta lehen ugaitzi esan dio da bezala, zuk ere gaztetxetako garaia uste dut aspaldin ja urruti xamar izango duzula, Obabakoak egin, geratu zen hor pixkat minduta eta polemikarekin. Bueno, aipatu dugu, dakardan gaia da, ez dakit, digresiorako beti aldarrikatzen dut, digresioa errealitatearen erpin eskutukoak zera, horiek ikusteko tresna moduan, eta horiek ulertzeko tresna moduan, gaur dakadardan gaia da, digresiorako jolas parkea, alako Disney World bat, izan ere, mintzatu nahiko nuke, Akelarre ETV2ko saioaren kontura sortu den spin-off bati buruz, eta da, euskal humoreari buruz. Euskal humoreari buruz. Eta diot, lotura zuen lehen aipatu duguna, Obabakoa, eta eskandalu bat eginen dute, bideo bat, Urko Aristi esaten, Obabakoak liburu txarra dela, Ez, eske nik ez dutarakorik esan. Nire hitzak, ingo dut orain Valeriarena, nire hitzak manipulatzen ari zara. Nik ez dut olakorik esan, Nik esan dut behartu egiten gintuztela irakurtzera. Eta gero behar bada, behartutakoan deskubritu dezakezu ederra dela, eta orduan gero bigarren irakurketa bat urte egin berriz ere orduan ja gustora eta nahita egin. Baina tira, Akelarretaz eta Akelarre piztutako ez da bai da. Spin-offa. Eta spin-off hori nola sortu den, bada, etxe honetan lan egin izan duen, ETV2 lan egin izan duen, Borja Kobeagak, semanitako bultzatzaile idazle zuzendarietako batek, izkiriaturiko txio honen kontura. Gaztelaniaz emanen dut, ze itzulpenarekin zalantza daukat. Mis animales mitológicos favoritos son los vascos que saben reírse de sí mismos. Gainontzeko badakin nola itzuli, baina zuk nola itzuliko zenuke baskos? Hortxe izango dugu koxika ez da, ze behar bada Euskalduna, Euskal Herritarra, hor ez da baidan sartuko ginateke, ez? Bai, hor badago bat Euskalduna, ez da, literalki Euskaraz dakiena da baskoa, Euskalduna, beste bat izan daiteke Euskal Herritarra, Euskal Herriko herritarra, berdin dio, frantsesez, gaztelaniaz, Euskaraz mintzo den, edo beste hizkuntza batean, eta nire, hirugarren bat ere otutzen zait, eta da, azken aldi honetan, ez ote den baskoz, Euskal Herrian sinesten ez dutenentzat, Euskal Autonomia Erkidegotarraren sinonimo gutxi ora bera. Bai, arrazoi daukazu. Irudipena daukat, hain zuzen ere, horrelako polisemia baliatuz, autokritika bigarren pertsonan egin duela Borja Kobeagak erran nahi baita, hor Patxi Zabaletak, inoiz aipatu dut Patxi Zabaletak esaten duela euskal politikan beti autokritika bigarren pertsonan egiten dela, hau da, autokritika eginen dizut urko horrelakoak esaten direla, eta hemen ez ote den horrelako zerbait, lehendabiziko begikolpean irudilezake Borja Kobeaga bera barne biltzen duen gutasun batetik ari dela, baina gero nik uste dut oso argi geratzen dela, gainera eztabaidak eduki duen segida ikusita, ari dela Euskal Autonomia Erkidegotar bezala Euskaldunei trufa egiten edo kritika egiten, ez da? Bai, ez, eta orduan txio horrek ere izan duela bere oihartzuna, ez da? Bai, eukidu bere oihartzuna, eukiditu bere erantzunak, eta ez gutxi gainera. Hor, nik uste dut badagoela zera bat, ez da? Eskutatu nahi izate bat,
bueno, azkenean, kultur hegemonikotik ari da, eta hizkuntza hegemonikotik ari zaio, hizkuntza aspiratuan eta kultur gutxituan ari denari pixka trufa egiten, ez da? Eta nik uste hor badagoela alako zera bat, ez dakit. Santi Leoneta ere aritu zen, ez da? Txion ere horretu Ba, nik uste hor osongi, gutasun hori osongi markatu zuela gure Santik, bueno, gure Santik diot, Euskal Herri Irratiko. Gure ere bada, saioan ere izan zen, eta Bizkor mutanteak liburuaren inguruan. Eta arek ere aitortu zuen Txiolandian, segulako lotxa ematen ziola, eta terapia gisa ekarri genuen, gainditu zuen, eta elkarrizketa politia eman zigun. Beraz, gure ere bada dagoeneko. Bai, eta mimo handiz tratatu zenuen, eta hori garrantzitsua da, gure Santirekin. Bueno, bada, idatziztu eta nire animalia mitologiko gogokoena da, akelarreko humorea agian desegokia izan litekela lan hipotesi gisa onartzen duen Euskal Herritar erdalduna. Ikusten ari nez, lakasta belauna behar bada konponduko zenuela, baina pizta, ez? Bueno, pantaila handia hautatu. Bai, handia daukazu, ze hor parean duzuna txikiagoa delako, eta ikusten ez duzulako. Eta horre zaila. Bueno, bai, iruditzen zait. Bai, gustatu zaitela Patxi Zabaletaren aforismo, aipatu duzun hori, ez? Autokritika, baina beti bigarren pertsonan egiten den hori. Eta gero, humorea nola esateko, humorearekin ikusten antzeko zerbait gertatzen dela erran nahi baita, askotan esaten dugula, ez da, gustatzen zaigula geure buruaz barre egite, baina hainbatetan ez ote dugun ingurukoen humoreaz edo ingurukoen kontura barre egiten, eta adibide bat jarriko dut, eta da, zuzen ere, bai, semanita, ez da. Niretzako sekulako meritu daukizuen, berunezko urte haietan alako humore saio bat egite argi gera bedi. Irutu zitzaidan apustu ausart, indartsu eta eraginkor bat, eta jende askoren gana iritsi zena, baina, bueno, hor, galdetzen dietenean arrakastaren gakoa zeintzen Kobeagari edo Oskar Teroli edo proiektuaren bultzatzaile, beti esate dute ez, bueno, gakoa izan zen geure buruaz barre egin genuela. Eta tira, nik hor esketxa asko ikusi nituen abertzale ezkertiarren inguruan, esketxa asko abertzale eskuindarren inguruan, esketxa asko espainiazale eskuindarren inguruan, baina Euskal Autonomia Erkidegoa zale edo Espainia zale, hola aurrerako isamarren inguruan, apenas, ez dut gogoan bakar bat ere, eta kasualitate handia iruditzen zaitu hori ez. Bai, ez da, izan ere, bigarren pertsonan egindako autokritika zari zinela, ez da, bigarren pertsonan egindako autohumorea izan diteke hau ere, autokritika bezala autohumorea. Bai, kontzeptu polita da, eta badaukat beste bat, eta nik uste dut honetan ere gakoa dela, eta da, Javier Ortizek zerabilen bat, Javier Ortiz, iritzi emaile Euskal Herritara, Espainiako edabidetan egin zuena bide luzeska eta oparoa, 8 urte zibili ginen Radio Euskadin solasaldi berberean eta askotan aipatzen zuen nazionalismo inkontzientea. Zer den, bueno, bilatu zutabea, merezi osorik irakurtzea saiatu naiz laburbiltzen, eta berak esaten zuen abertzalekeria salatzen zuten askok, Euskal abertzaleei hori leporatzen zieten askok, ez da, abertzalekeria, benetan zutena zela nazionalismo inkontzientea. Hau da, haien nazionalismoa, Espainiarra hegemonikoa zenez, haientzako unibertsala zen eta naturala, Espainiako selekzioaren alde egotea, eta zuek zokokeriatan zabiltzate. Nola ez da izango alaba, ez? Bai, eta orduan, nago auzi honetan izaten ari dela alako kultur kolonialismo inkontzientea, eta hori dariela kultur eta hizkuntza hegemonikotik ari diren Kobeagari, Akelarre saioari, Valerian Ros aurkezleari, Elterrateko jendeari. Seguru asko nahi gabe eta gibel asmori gabe, ez dira jabetzen, baina ari dira kultur hegemoniko horretatik, hizkuntza hegemoniko horretatik, trufa egiten kultur eta hizkuntza aspiratu edo gutxitu bati, eta hori oso irangarria suertatzen da, bereziki, etxe honetan eginda, nola baita esaten. Bai, horre erantzunak izan zituen, ez, Kobeagak, beste Oian Txabarrirena, ez, eta alakoak ere horre ontziren. Bazen irain bat tartean, eta ezkenuke horretan ez gaude ez dugu bat egiten, baina labur bilduz, egiten duena da analogia argigarri bat, eta da, bueno, nik ezin dezaket esan, umore txinatarra etzaidala gustatzen, baldin eta txinera, eta umore txinatarra ezagutzen ez baditut. Eta analogiak oso argigarriak dira horrelakoetan, eta gurera ekarrita, gauza bera esan dezakegu, ez da, euskaraz ez badakizu, nola mintza zaitezke euskaldunok egite ditugun txistez, edo humorez, edo saioez, eta enparauez. Edo beste putzu batean sartuko naiz, eta da... Beste batean ere bai? Bai, txineraz jakin gabe nekez lan egin dezakezu Txinako irrati telebistan.
eta hemen polemika handi bat izan zen EITB-ren kontura, duela zenbait urte egin ziren oposizio batzuen kontura, gaztelaniaz ariko ziren langilei ere, kazetariei ere, eskatu zitzailako euskara oso mingarria izan zen, eta bakit oso gogorra izan zela, eta, bueno, empatia bai lankide, kanpoan geratu ziren, hainbat lankiderekiko, eta horietako batzu laguna ditu gainera, baina guzi zentzuzkoa da, bestela horrelakoa gertatzen baitira, eta hor oso argi geratzen da. Bai, alaxe da. Oianek hori esan zio, baina Kobeaga ere etzan isilik geratu, eta ere erantzun oso minduta saldu zen, izkilarriz izkiriatu zuen, eta sare sozialetan ibiltzen ez direnentzat argituko dugu, hori oiukatzearen pareko dela, baten batek monolingüe, testuinguru horretan monolingüe dituzuelako, ezta, elebakar. Eta erantzun zuen monolingüe is the new maketo. Oiuka. Eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Interesgarria? Bai, gutxienez bi zentzutan. Bi. Bat, iruditzen zait trampa dialektiko, abilezia handiko trampa dialektiko badela, dialektikoki oso trebea da Kobeaga, eta iruditzen zait hor eztabaidaren mamiari dagokionez trampa egin zuela, behin eta berriz esaten ari gara, berari da privilegio egoera batetik, hizkuntza hegemonikotik, kultur hegemonikotik, trufa egiten aspiratua dagoenari, eta hor jokatzen saiatzea soziolinguistikoki eta ez du zentzurik, baina gero kontu sozioekonomikoa sartzen du, eta hori interesgarria iruditzen zait, izan ere, hori bigarren ikuspegia. Bai, bigarren ikuspegia. Trampa da, esan dugu, trampa dialektikoa da, uste dute, eztabaidara ez duela deus interesgarririk ekartzen, baina hemen solasean aritzeko eta digresio bat hartzeko, bai, eta da, errealitate gordin bat, esan dut, hemen intersekzionalitatea ari gara, ezta? Zertan garen privilegiatu eta zertan garen aspiratu. Eta oso ongi iruditzen zaigu, aspiratu irudikatzen gaituztenean intersekzionalitatea, baina privilegiatu moduan ikustarazten gaituenean jadatzaigu gustatzen. Eta nik uste dut hor, badagoela zerbait Euskal Herrian bistakoa dena, eta da gaur egun, euskaldunok gizatalde bezala eta ikuspegi sozioekonomikotik privilegiatuak garela gizarteko beste sektore aspiratu batzuen aitzinean, euskaraz ez dakiten batzuen aitzinean. Eta euskararen etorkizuna pentsatzen dugunean ezinbestekoa da horren kontziente izatea eta hori onartzea, eta ez asaldatzea hori onartuta, bestela hori, errealitate hori bazterrean uzten dugu, eta euskarak aurrera egitea beste sektore horien artean ere zailagoa egiten dugu, eta beste sektore horien erreakzio bat euskararen aurkakoa errazten dugu. Orain itzuliko dizut atxagarena eta oabakoena, ze orduan lerroburua da Kobeagarekin bat zatu zela. Ez. Nik uste dut trampa, esan du trampa egiten zuela, eta nik uste dut gakoa dela maketo, bazela hitz arrazista bat eta esentzialista bat. Erran nahi baita, etzegoela aldatzerik, zu kanpotik bazento zen, maketo zinen, bizi artean, ez da? Ni neu jakan jaioa naiz, eta jakatik etorria naiz, aita Iruñekoa daukat, baina maketo izanen nintzen nire bizitza osoan, are gehiago maketo hitza lehendabiziko ikusi nuenean 19 urterekin Arrasateko Santamasetan, kartel batean, afixa batean jarrita nire lagun batek, galdetu nion zer zen, eta sekulako bronka auki genuen. Bueno, hori beste kontu bada. Baina esentzialista da, eta aldiz, elebakarra ez da esentzialista. Hori edonoren esku dago aldatzea. Ama hizkuntzaren egunaren kontura oso testu polita irakurri du bere Berriako podcastean Kirmen Uribek, eta hori nabarmentzen du edonor norna izan daitekeela euskalduna, ezta? Euskara ikasita, munduko edozein bazterretan euskalduna izan zaitezke, eta hori oso polita egiten zaio. Eta hartara, alde ikaragarria dago, hori, maketoaren eta bestearen artean. Orduan, lehen esaten genuen, ez da, sozioekonomikoki dauden aldeak. Egin behar duguna da, denak berdindu eta denak euskaldun du. Nik uste dut irten bidea hori dela. Baldintzarik alik eta egokienak eman elebakarrei edo euskaldunak ez direnei, euskara ikas dezaten, ez dakit lan ordutegietan egin dezaten, edo doan egin dezaten, eta euskaldun bihurtzerik eduki dezaten. Justo kontrakoa da, ez da baztertzailea, baizik da, ez, etorri. Bai, gero, bakizu beste eztabaida bat badela, denak euskaldun esan duzuzu, baina, klar, euskaldunak ere maila desberdinetakoak, omen. Bai, edurne azkaraten, putzu horretan ere sartuko gara. Sartuko altzara horretan ere, utzuztalea zara gero, Baina, egan nola burbiltzen dudan oso interesgarria iruditzen zaidalako. Zezu ere periferiatik. Bai, intersekzionalitatea berriro, eta orduan, hemen arazo nagusia zein da zalantza izpiri gabe. Euskaldunok aspiratuta gaudela, hizkuntza hegemoniko bat dago, frantsesa edo gaztelania, eta kultura hegemoniko bat, eta horren azpian gaude eta aspiratuta eta zokoratuta, eta hori da arazo nagusia. Onar dezagun, azpisistemak ere badaudela, eta euskal hiztunon komunitatearen barruan, baudela mailak eta baudela privilegiatuak eta aspiratuak. Eta orduan, esatea privilegiatuak direla, ama hizkuntza euskara dutenak eta euskalki bat dutenak, eta gainontzeko guztiak aspiratuta daudela,
ez da horren besterako, eta ez da inora asaldatu behar, eta nik jende asko ikusi nuen asaldatuta, hemen bai noski, azperatzen zaituzte besteo, baina hemen barruan, onar dezagun hori, eta euskararen etorkizuna pentsatzeko tenorean, aintzat dezagun. Izan ere, ama hizkuntzaren egunaren kontura, Kirmenek oso testu ederra egin du, baina euskal gehintzatik eta egin izan dira gu hori, ni euskaraz ni naiz, nire ama hizkuntza hala delako gu gara, barkatu, baina gazteen artean, gaur egun, gazte euskaldunen artean, gehiago dira ama hizkuntza ez dutenak euskara ama hizkuntzatzat dutena, baina orduan, gutasun horretan denak sartu behar eta birpentsatu behar horrela. Bai, Edurnek berak ere azpimarratzen zuen gero ondoren egunetan, behintzat eztabaida pizteko balio izan badu ez, eta gainera deialdia egiten zion berak privilegiatu ditzen ditu noiei, gerturatu daitezela, Gasteizera, Arabara edo, azken finean euskararen inguruen egiten ari diren. Eta umore fin batekin egin zuen, eta euskara jasoarekin, eta diskurtso landuarekin. Eta gainera uste dut, gainera... Eta errespetutik. Errespetutik, eta gainera ausardiatik ere, jakinda gainera iratiren promozio bete-betean dago pentsaz ezakelako behar bada errezagoa zitzaiola isilik geratza eta hala ere egin zuela. Dena den, jabetu naizena da, lakasta zuk lehen esan duzu Twitterren eta Txilandian eta izkilarrik zidazten denean oiugatu egiten dela, baina zuzer horri ere berotzen ari zarela, bai, tonoa ere igo duzu, eta jakizu, beti bezala denbora ere gainean dugula, eta harritzen hauena da, oraindik gomendiorik ez duzula egin, eta normalean balaxe bukatu izaten duzu. Pare badauzkagu. Biztanda humorearen gibelean politika dagoela, eta indar horekak, eta hori bizitzago alor guztietan bezala. Pribatua publikoa da, pribatua politikoa da, publikoa ere bai, hori guzia. Orduan, jakin aldizkariak badoka monografikoa, eta 2017an karrikaratu zuena euskal humoreari buruz, Unai Iturriaga, Usua Andoaga, beste hainbaten testuak baziren hor oso interesgarria, eta izenburua hain zuzen ere hori da, humorea politikoa da, eta ezin ahantzi daiteke humorea egiteko tenorean, oso gomendagarria egitzen zait, oso artikulu interesgarriak dira, Mario Zubiagarenak ere badira tartean konparaziora. Eta beste bat, balirudike Borja Kobeaga egurtzen aritu garela, eta ez da hori... Ez duzu egurtu, berarekin bat etorri zara. Hortan geratu gara. Konparaziora. Gomendatuko dut, haren azken telesaila. Gauza batzutan enago ados, baina gero egiten dituen zenbait gauza asko gustatzen zaizkit, eta azken telesaila oso gomendagarria da, no me gusta conducir, ez zaite gidatzea gustatzen, Juan Diego Botok ederki egiten du protagonistarena, gutxo gara 50 urte dituen gizonezko baten historioa, banando egiten da, talako batean. Hori karnetik ez duen bati asko gustatu zaio. Gidabaimena ateratzera. Bat, asko gara, dirudiera baino askoz gehiago. Ez dut izenik aipatuko, baina gertuan askotxo, eta sorkuntzan eta lagoetan are gehiago, eta bi iruditzen zait, maskulinitatearen inguruko gogoeta oso interesgarri batzu badirela telesail horretan, laburra da gainera, ez da denbora askorik behar, hori ikusteko eta oso ongi egin da dago. Badira, Juan Diego Bototaz ari garela, beste gomendio bat. Eta Kobeagak zuzendu eta idatzi du, argi gara. Bai. Botoz ari garela, Una noche sin luna antzez lana, uste dut bukatu da, baina ura bai dela borobila, eta ura ere ikusteko modukoa. Telesaia ikusiko dugu, behar bada emango dugu. Da gomendazuet. Ondo, kontutan hartzen ditugunez zure gomendioak, horretan ere egingo dizugu, kaso. Eskerrik asko. Ospinduta gaurrez, baino neurrian. Ze humorea zari garen horrekin, bakizu, humore pixka bat ere behar. Ez da bai dauek ere uste dut, humoretik heltzen baditugula, hobe izango dugula denontzat. Oso kezkatuta nago, gaur amabost ez ote dugun egin beharko, obabakoa, zurkoari iztiz, itzokei, saio, eskandalagarriaz eta iraingarriaz eta alako ez. Segurez. Ez, gainera, ez da bai da sustatzen ari baldin bagara, eta uste dut ez da bai da beti sanoa izango dela, eta zuk esan bezala errespetutik egiten bada eta oinarriak mai gainean jarriz, gaur aldetxo bat jarri dugula, eta uste dut hori ere beharrezkoa dela. Eskerrik asko, Juan Cruz, eta zuek badakizue, bihar zorte pixka batekin ere ordu berean hementxe izango dela, ordu arte txintxo bilin, zango izan.
Agur.